Kaixo ta gabon agurta erdi, ikuslea zor zaizuna. Arakildikan gaurko saioa, ta gaurko ikuskizuna. Nahi dizut proposatu, ikusientzun gozatu, erakutsiko zaizuna. Herri txikiak asko badira, daukatena onditasuna. Herri txikiak asko badira, daukatena onditasuna. Gabon, Arakin! Gabon! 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 Bueno, egunon. Epa, sozio. Zar deu, sozio. Egunon. Ondo, San Marko. Goizien goiz, bai, adizkide. Gaur ilusio nekan. Ilusioak inez natu niz esan de. Zuitz ezek hartzen du gozaltzeko. Gozaltzeko? Bai, aberba. Hemen ze, sozio. Zara, neka huen, soz. Jogurra. Jogurra, laktu. Hau inguruntako da? Bai, ez nahi. Laktu, jogur. Hauek oso nadia idorreriantzat. Idorreria, zer da, Iruñako kale berrin ba, kale dela idorreria. Idorreria lehorteantzat, estreñimentua, sozio. Joño, ez da gauza garra izaten, Joz, ekatzu bat. Ahí ba. Bai. Ni, puntula nahiz, britanikok bezala komune joteko, baina ondo turtzen. Lakturale, jogurra egarraskoa. Hartu. Gaina potu ipolitxak izatetxuk, Bai. Lakturale. Isa. Laktu jogur. Lakturale ondo zio, baina hemen zea txoko krisis batzuko baldazkazu botatzeko. Zer bene ezu? Bai, Egon ba, sozio. Oiarrana, Karl Fleisch, oitako. Mekan dio, segite undikatea. Zera, tirago, mahu. Zera, bire harroka gatzeko, zeko iztuak hau. Gorra zioko egin jau. Gorra? Noizkuek? Atzakua? Atzakua, bine ziak hau. Elgoi barren glorianian, 1.50. Gorra daola. Gorra xamarrazio, bai. Bueno, konejoi emateko jaten. Konejoi jaten ez, konejoi burun ematen zuenekin, da, konejoa seko, utziko moten. Oikotzen jo, venga, sarna con gusto no pica. Ai, txene, zera, adar txikiak enduko ziok eta hartzak. Bueno, venga. Oidek. Bueno, adizkidek gaur nun gaude, zera, uarte arakileo nun gaude. Uarte arakilez, arakil. Arakil. Arakil da, 12 kontzejuz eta toki batez osatutako udalerria. Hostia. Arakil. Toki arraskoa, Ai, bi aizpek ezautu gituzu, bi aizpak. Bai, jauna, ezautu bai, bi aizpak, zera, aire aizpaketa, zera, Elizagoien aizpaketa, Sentarineko bi aizpaketa, da, bilagonakoa bai. Bilabonako aizpak? Bai, lasko plobitzenea matan dize, ba. Egia. Baina naiz bi aizpo horieta sari. Ari naiz autobian ikusten dian bi aitzoiek. Bi aizpak, las dos hermanas. Joño, bai, hor putriak eta ibiltzezuk, bai. Bai, daukat armarria. Udalerriko armarria, sozio, Arakileko armarria. Bi aizpak hortze de, bai. Bi aizpak, sozio. Bai, bi aizpe, hoi da. Parajearra, Bai, jauna dizkide, zer da natura, Bueno, goza batek beti esaten du, Jendia za menorkata, ez dakizen bakazioet eta pelotetan ibiltzeta, hola hemen ingurun olako txoko izan da. Arrazoia. Bai, zauna, goain putako mia jubilatu zanetik, urte osua Benidorren pasatzik. Bufeli horreta jaten, me kago. Sozio, Benidorren alako ermita politik ez du ikusiko, Ez, ermita arraskua. Ermita arraskua eta informazioare badaukat ermita honi buruzkoa. Ez dizki, txoizo puskak agarriko, neberan, ez beti liburuk eta... Ia, sozio, Itsasperri ermita 12. mendean eraiki zen. Duela 30 urte arte, 12 kontzejuak hemen bertan elkartzen ziren Bailarako bilkurak egiteko. Geroztik Bailararen eguna ospatzen da urtean behin. Ba, ez dakat, emeritu makala, Zutani bi izan da sekulaz geha, ados jartzen da, 12 izan da, ados jartzen dira. Ermitaren milagruak. Arrazoia, sozio. Eta 12 kontzejuen izenak ere esango izkizut. Jesus. Aizkorbe, Egiarreta, Ekai, Errotz, Etxarren, Etxeberri, Iabar, Izurdiaga, Satrustegi, Urritzola, Zuatzu eta Iriberri. Eta argi, Murgindu eta ez da kontzeju bat, lekutzat hartzen da. Bueno, adizkide, iman aguazile ematen dek, realeko alineazio botatzen. Bueno, ekipu esan da dago, beraz? Ba, guazen partidua jokatzea. Hementxe, hogi koskorrak eoko, earki etontzek eta. Bai. Bueno, hementxe dugu, jogurra jaten jungo geha, partidua jokatzea. Hala, guazen. Guazen, bai. Nahi zuntokitik. Bai, ama iruberri bali maia, kau, nun aukeratu.
Bai, segi. Bueno. Laktu, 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 Gabon, eskerrik asko, Gabon. Ongi etorriano. Gabon. Iepa. Gabon, Arakil. Gabon, ongi etorri zuen udalerrira. 13 kontzejuz osatutako udalerria. Ez ba, 12 kontzeju eta toki bat, leku bat. 12 gehi bat, beraz? 12 gehi bat. Vale, 12 gehi bat. Badakizu nola deitzen zaion 12 gehi bati Arakilen? Nola? Ba, ez dok 13. En fin. Bueno, sozio, gauza batek emateit beldurra. Zer? 13 zenbakiak sorte txarra emate omen du. Hala zaten dute, baina gaur buskatuko deu betiko esamolde hori. Zeratik, Arakilen Jesukriston programa egiten saiatuko gara zuei esker, eta 13ak sorte honak harriko dikusiko. Bueno, ba besteri gabe, guazen Arakil hobeto zautzera. Gabon, Arakil. Gabon, Arakil. Karrik asko. Arakil, Nafarroa, 950 biztanle pasatxo dituen eta Iruñetik 25 kilometrotara dagoen udalerria. Hementxe mapa. Moduan, Arakilen bi pelotari txapeldun daude. Bilak zageruak, Julen Martija eta Jose Javier Zabaleta. Hoi bai, partiduk irabazteko delantero ona behar dezue. Así que bakizu, bidarte, otxeiak firmatuko jo kontratua, nik postura guzti domen azetxu fronton jenda. Jala, bota pelota, meka guen sos, bota zozeo do pelota, la leche puta. Aukeratu, euskitzeko, Kristo, bota, beste da gantxoa erraleta, honi gantxoa nik emango jo. Dios, pelotetan, atxekin du, baina bide pelotetan la hostia. Bueno, ikusi zue, postura guzti domen azetxu eta arratoi txakurra bezala naiz, txikilla eta luba. Así que, behar baino mazue, padiri ditxu. Ojo al Kristo, Iriberrin aurkitu dugu munduko frontoi bakarra, zirkustantzi aurpegia duena. Ara, pertsona bat bizikletan. Kaixo, egunon! Iepa, egunon. Zer moduz? Ongi. Ongi, bueno, barkatu ni Mikel zu? Ni David. David, urte askotarako. Zertzea, hemengoa, Arakilgoa? Jabarkoa. Jabar, Arakilgo herria. Bai. Joño, eta bizikletak inda kirolaritxurekin ze bulta bat emantera edo? Lanera, manoa. Lanera zuaz? Eta hemen ingurun lan aialdezu? Bai, hori izaten dut, bai. Ez nebela baitute, jezea, noa? Bai. Laguntza badagat? Nahi bat duzu? Oazen bat, Daviden, lantokira. Jarki. Hau da zure lantoki ordun. Ostia, haze beipila, ez da? Betidanik izan zea, Hemen dara maguia 20 urte. Ba, ezkidea bada Iriberrikoa, eta ni Jabarkoa. Zu Jabarkoa. Eta bilo kontatu eta egintzen nuen beitegia. Bai, hori da. Oina. Eta betidanik ondia hemen behiak edo zuek izan zete hemen lehenenguak? Ez. Jabarren ni txikitan nintzenean, igual 30 etxeala gehiago bazaukaten behiak. Ah, joño. Eta orain ja ni bakarrik gatzen nahi. Zue bakarrik, aiba, azkeneko zerate. Hori da. David, bazuk esango jozu hemen lan pizkat egingo dugu edo... Hemengo gauza egin behar duguna da gosaria. Hostias, importantia. Gozaldu behar dugu. Tu hartu maila, prestatu maila, hartu daulkiak, eta ni joango naiz gosari bila. Vale, primeran, zuk esan dako, David. Nahi zulekoan... Hementxe, bai. Davidek esan dako egitea. Beste eserlekoa. Bueno, David, ni partia ginet, hementxe jarri prestatu den maila eta eserlekuak. Hore, prestako gu... Oso, ondo. Gosaria ona. Gosari onazko. Gosaltzen duen lehenengo txekorra gu gara. Hombre, importantia. Hori da, eguneko janarik importanteena. Hombre, giro lan egiteko... Hau da, indartxu egoteko, egun osoan. Bueno, pentsate etxeko izango da, ez da? Bai, Hombre, claro. Bueno, haze potoka, hementxe, esnez beteta. Hau da, kalitate handiezkoa. Kalitate handia, hementxe. Jabarko esnea, ez da? Hombre. Bete dugu esnez, eta utzi dugu... Behaz bat. Bale, hola, pizka bat. Kolakau botatzeko. Zenba kolakau botatzen ez nizozu, hostiaz? Bastante, ez da? Dena ondo tapatu behar dugu. Adiós, vale. Esnea ondo tapatu behar dugu. Bueno, kolakau ondo, hortxe, instantane. Bai, gosari. Bai, hementxe, bai. Lasai. Eutzen nirela. Oida. Oida.
Orain, oia. Hostia, hogeita gauzte. Hombre, noski. Oia. Horrela egiten dut. Pausati horrela. Bestela igual desbordatzen da berola. Bai. Oia, Arkimidesen printzipioa, ez da? Ondo kondimentatuta, Listo, David. Venga. Vale, retimena ma, zure baimenarekin hemen txaseko naiz ba. Hemen txe, Davidek prestatutako gozari ona. Ta, zuko egunero gozaltzen duzu, David? Bai, egunero, bai. Indar asko ematen dit. Indar asko ematen dit, zu, ja, zortia zaude? Bai, eta ere oso ona da resakarentzat. Resakarentzat? Hau hartzen duzu resakarentzat? Ez nea, jogurra, niretzat jogurra. Beraz, bueno, a ver, hemen pixkat dauko esnekiaren asunto, ez da? Gozaltzeko eta indarratzeko pixkat esnea sopekin eta kolakauekin. Eta resakarentzako esan diazu jogurra. Jogurra eta piztina sartzea. Jogurra eta piztinan sartzea? Bai. Eta nola, piztinan sartzea? Jorgan ateatzen ginenean, voltatzerakoan, zaten ginen piztinatara. Bai? Eozein piztinetan. Bai, eozein. Eta hori, hemen ingurun, herriko piztinan edo? Bai, egonen ginen herrian. Festa zeuden tokian antxe? Hori, vale. Baia salto egiten genuen eta zaten ginen. Vale, beraz, uste nun piztina irikita zehola, baino ez. Zan baia saltatu pizka bat, Guretzat irekita. Ardillak bezala egon ginen. Baina saltatu eta venga, hoi. Baino bat hartu eta etxera. Eta sekatu, ze toallakin edo? Peguzkekin. Eta traje de baño ematen zenuten? Traje de baño Pelota zegoen ginen. Hau fenomenoa, David, Venga, joango gara, arropa aldatzera eta ero hasiko gara. Ez que, claro, zurekin oso gustora nago menxe esketa baino, zeu zera inberko, ez da? Benekorrizkeo, behiak ere... Ona, lan egitea, etorri gara. Oida. Jantzita guztiak herri ezu, oso, primeran. Jantzi arropa. Hoxe, bai, noski. Prez gaude ja, behiei jaten emateko edo Davidek esatun egiteko edo Iberduroko zentralita konpontzeko ere. Zuk esan nahi ezula, David, zein behar da? Guazen, ganaria bizkat urbildu behar dugu. Bai. Hartu eskoba. Eskoba, biepa, venga, eskoba hartu. Eta, hau, behiei urbildu, ez da? Bai. Vale. David, gauza bat, ojo al Kristo, ikusi, hemen datorren hau zer da? Behientzat egiten du gukari garen lana bai, lagu. Ni egiten egin zen lan berdina, egiten du hemen txe robot honek. Da rumba bat bezala, baina ondia, ez da? Milaki doakoa. Bai, eta nola izena du, nola ditzen diozu? Felicillo ditzen diogu, bai. Felicillo ditzen diozu, venga, Felicillo. Kriston lan egiten du. Ba, hemen txe gaude, David eta ni, robota izegika, Felicillo izegika. Badirudia hartzaiak garela. Ez da, bai, hartzaiak, ez da, hemen txe makin hartuta. Hori izegika, hartzaiak bezala. David, fenomeno! Ikusi dezue, ze gozaria! Laizten abestiari letra aldatuko diote, goizean behi artean prestatzen du gozaria, kolakau bote erdia, eta betirako energia. Ni pentsatuen esneari kutsarada bat kolakau botatzen zitzaiola, baina Davidek bote erdia botatzen dio. Bueno, hobeto esan da, kolakauari esne pixkat botatzen dio. Eta bueno, txaketua zegin, parranda eta gero. Alde batetik jogurra jan, eta bestea piztinara sartu. Besteen piztinetara. David, hainbeste piztinetan sartu da, harakilean deitzen diotela, harakileko David Meka. Baina nik uste dut importantena dela, Felicillo, zergatik, etxean lo egiten baduzu, edo lo hartzen baduzu, edo ez bazera lanera joaten, berak egiten duelako lana, eta bide batez, kolakau puska horrik grumoak kentzen dizkiolako. Ez da, David? Ojo! Yep! Pasa naiteke horra? Bai, noski! Bai! Bai! Anoa! Iepa! Kaixo? Zure izena? Ni, Marta naiz. Marta, ni zuaitz. Bai. Urte askotako. Berdin. Marta, ze biste ederrak hemen, ez da? Bai, gustatzen? Bai, ikusi itzakegu pixka? Bai, pasa. Mira, ostra. Ze biste ederrak.
Zer herritan gaude, Marta? Egiarretan gaude. Egiarreta. Bai, Eta zer moduzko herria da? ikusten da. Baiarako politena. Baiarako politena, Egiarreta. Bai, eguzkia asko jotzen du, Zer da, Baiaran eguzkia gehien duen lekua. gehien duen lekua? Bai. Eta euria adibidez? Altsasun, gehienen, altsasun. Altsasun. Bai, Altsasuko zonaldea da Nafarroako pisontzia. Nafarroako pisontzia. Bai, hori dala, bai, Altsasu da. bai. Zergatik? Euria egiten duelako. Asko. Bat, pilo bat. Eta elurra adibidez? Elurra, satrustegin rusoak deitzen zieten. Satrustegin rusoak. Rusoak, bai, iparraldera begira daudelako eta hor elurra ez zelako joaten. Beraz argi elitu zaigu. Egiarretan eguzki gehien. Altsasu, Nafarroako pisontzia, eta satrustegin? Rusoak. Rusoak. Bai. Baiarako herri gehienak ikusten dira hemendik, ezta? Bai, hor Etxeberri dago, Etxeberri, bai, gero Urrizola, Urrizola, han dago Etxarren, Etxarren, Ekai, Ekai, eta hemendik ikusten da, Zuazu Zuazu, eta Satrustegi. eta Satrustegi. Bai, Osa, Rusia. Rusia. Bai, hori da Rusia. Hori da Rusia. Eta ezagutzen dituzu, Baiarako herriak? Gau ez denak. Nola? Gau ez denak. Gau ez denak. Bai, gau ez denak. Zesan nahi du gau ez... Zu ez dakit, baina nire garaian parranda zalea ginen. Parranda zalea izan zara pixkat. Bai, Eta Baiarako herri guztetan ibili zara parrandan? Baiara hontan bakarrik ez. Tolosatik Altsasuraino eta Altsasutik Zubiriraino, hor, tarte hortan. Tarte hortan herria badaude? Nafarra ez duzu ezagutzen, herriz beteta dago. Ezen la ruta del Bacalao, baizik, la ruta de los pueblos edo herrien ruta. Adibidez herritako jaietara jote zineten? Tolosa, Leitza, Lekunberrin, Irurtzunen, Auza, Larrainzar, Lizaso, Erendiai, Juarbe, Txaleku, Jaunsaras, Beruete, Arraras, Alboa, Txaron, Erbiti, Orokieta, Txarri Aranaz, Altsasuraino. Herri guzti duten parranda? Jauterietan hasita eta Gabonak arte nire azkeneko festa zen Arrarasen. Elurra eta guzti joan gara horrera. Jauterietan haste zineten? Bai, Otsailean? bai, Eta bukatu? abenduan, Abenduan. bai. Horre dira 11 hilabete? Ah. Festak ez zeudenean gau pasak egin behar betetzeko pizka bat. Nola? Esan duzun herri guzti horietan festa espalego? Ez balego, guk antolatzen genuen. Gau pasa. Bai, gau pasa. Kontratatu grupo bat, tontoi batean eta jorra egin. Eta hola urtero? Ai, Oain ere bai? ez, orain ja ama naiz eta bizio desberdinak ditut. Bizio desberdinak? Bai, karo, ongi portatu behar naiz. Horien bizioa parranda zen. Eta orain beste bizio batzu dauzkazu. Bai, ura garbitzea. Ura garbitzea? Bai, lasaitzen nau pilo bat lasaitzen nau. Ura garbitzeak? Bai, Ze ura garbitzen duzu? torri nirekin. Kontuz, lurra minatuta dago. Zer dagoela? Minatuta, katuek egiten dute. Minak? Bai. Hau da, gure igerilekua. Igerilekua. Bai. Eta zure bizioa zein da? Ura garbitu? Ura garbitu. Nola ikusten duzu? Ni garbia ikusten dut. Ez dago garbia. Ojo! Niretzat hau garbia dago. Erakutsiko izan dago duzu, nola garbitzen den ura. Zuk ez duzu ikusten igual. Eskobakin? Erratza. Bai, Ojo! bai, bai. Orain zikinkeri guztia mugitu egin behar da. Erratza pasaben behar duzu leku guztietatik. Ados? Hormak, lurra. Ara, pasa, zu. Hartu. Lurra erratzakin pasatu. Bai, Eta zikinkeria mugitu. bai. Honela zaitzen zaitu. Bai, uraren soinua eta egitea eta ongi gehatzea. Bai, Hau da zure bizioa. bai. Araroa. Bai? Eskuarekin ura mugitu, remolino bat lortzeko erdian, Remolino bat. bai, erdian zaborra guztia pilatzeko. Eta hola lortzen da hori? Bai, hola, egin remolino bat. Udan egiten dugu sartuta. Udan barrutik egiten da. Bai, Sartuta hobeto da? bai. Ezu sartu nadien eta nik egin. Bai, gauzu, sartu. Bai? Bai, bai. Egon, Bai, segi. Baina kaltzontziotan sartu behar zara edo? Moderno. Itxusiek. Itxusiak. Hala, sartu. Gau ezoz. Hartu arnasa, hotza da hota. Eta venga, egin remolinoa. Ez dakizu remolino bat iken? Remolino nola egiten da? Boltak ematen? Hola? Ez, ibili bueltak ematen, hola.
Gizon, 5 metro dituzula. Eta bain nola, biltzen da, erdiko zabor guztia. Jazta? Elkarlana, ura garbitu dugu. Bai, Lehen zure bizioa zen parranda itea. Eta orain? ura garbitzea. Igual togaia ate baten badiazu? Bai. Atera. Bueno, Marta, garai baten parranda zalea zen. Galdetu nion ea ze herritan egin duen parranda. Errazago da Martari galdetzea ze herritan ez duen juerga egin. Eta lehenago dukatzen. Marta hori lehen zan. Orain ja beste bizio batzu dauzka. Zein da bere bizioa gaur egun? Pizinako ura garbitzea. Eta han aritu nintzen bueltaka, hemendik aurrea dituko diate el tornado gurrutxaga. Ze buelta ederrak eman dituen. David, kolakauari bueltak emateko norbait behar baduzu, badakizu nori deitu. Marta, zure piztina edarra. Baina ikusi duzue, minak daude pizinarako bidean. Zergatik, David eta konpainiak juerga eta gero bere pizinara joan ez daitezen. Horretarako. Eskerrik asko, Marta. Ara, ongi etorri herri txikiko kontsejura. Babarrunak prestatu baino lehen, gau osoan remo joan izan behar dituzu. Egunean ez dula egiten baduzue, komenigarria da tipula erdi bat mesan hautsian jartzea. Etxeko azulejoa garbitzeko honena, baldo sinin izaten da. Komenigarria izaten da, kanpaia asko gotzen baduzue, komuneko paperan ordez, kozinako kologar edo klinesa, suabe udara bat. Ojo al Kristos, hemen aurkitu dugu Euskal Herriko timbre edo gauzarik arraroena. Zertarako izango ote da hau? Txorizuak zintzilikatzeko, amonak reumaren aurkako ejerzizioak egiteko, edo komuneko bombardetatzeko. Erantzuna baldin badakizu, bidali email bat, herritxiki@eitb.eusera zure erantzunarekin. Arkume erdi baten zozketan sartuko zara eta. Arkume erdia etxian hasia, espeziala, oi bai. Ojo al Cristo, hor pertsona bat ez dakit patinetiekin zer dabilen. Oazen investigatzera. Kaixo, egunon! Egunon, lagunduko zenidake pizkatxo batean. Bai, zeizea, patinetea zer dau? Horako zerbait, horrein ikusiko duzu. Bueno, ni Mikel, zu? Pruden. Pruden, urtezkotarako. Postutzen naiz. Zertan lagunduko izu? Indartxu zaude? Bueno, pixka, bai. Hau altzatzeko gai... Hau altzatzeko, bai, a ber, txune, a ber. Bai. Eutxi, Eutxi, bai. Kontu, bai. A ber, nola pintatzen duzu nuen. Jeitxi, poliki. Kontu, besua, kontu besua. Lasai. Venga, uste dut dagoela, Pruden, bai. Bai. Ondo. Tramakulo ongi. Pruden, zer da, hau? Hau da... Arturo Erregearen maia. Egia esan bai. Bai. Hase, mai puska, ez da? Ba, zer den hau? COVID etorri zenean eta... Bai. Un normalean herriko soziadean bazkaltzen genuen. Bai. Eta ezin zenez, pentsatu genuen kanpoan egiteko zerbait, orduan 2 metro eta pikoko maia asmatu genuen, eta biltzeko eta holako tramakulu bat. Beraz, Arturo Erregeren maia daukago hemen. Bai, eta salduna gero esatzen dira baita ere. Oso ondo ekipatuta da, gainik jarri dugu patin txikillo ere azpin. Bai, herri hontan bada jendea pentsatzen duena, Bai, ingeniero tamainan, ez da? Bai, badira. Hau noran eraman behar da, Pruden? Hau, bultza. Bultza, bale, hemendik. Bultza gina, horrela. Adiós. Bueno, guazen ba. Bueno, Pruden, hemen sejartzen duzu, kale erdin maia? Kale erdian, bai. Adiós, Hemen txega. Hemen txejartzen da maia. Bueno, ba, hemen txejareko dugu maia, kale erdian. Ez da? Flaterrak. Nun dazkazu, hor, bale. Hor. Oitzen ator. Ikuste dituzu? Bai. Vale. Bueno. Hemen txegude? Jarriko dut hemen txe. Hemen txe, ondo, bale. Elkarreke jarriko gehar? Itxen, ekarriko dut zaila eta dena. Ojo al Cristo, Prudenekin hemen, zen liatu deun momentu batian. Ojo, Prudenek zekartzen duen. Adiós, Pruden. Adiós. Haze parrilla puskazta. Amaiketako egin behar, no? Jode, amaiketako. Pruden gauza bat, eta trafikorik eta bagoten da, hemen kotxe bat pasatzen banima edo kamion bat pasatzen banima. Noiz behinka, pasatzen da, bai? Vale. Urdaia. Eta... Kabeza da. Jode. Txistorra. Eta txistorra. Viva el colesterol.
Impresionantea. Parantzua. Bai, hementxe maila altura politen galetu zaigu, eta... Vale. Baten, barrios esamoko moñeko baten. Hola, Epi. Hombre, oso ondo. Tori, Pruden, eskerrik asko. entre algodones. Entre algodones, jo, ez naiz kejatuko, Pruden? Bueno. Hemen txejarri eta primeran. Bai. Ala, kotxek hemen zebatzea, aio! Jo. Hombre, bueno, hemen txegaude Jabarren, ez da? Jabarren, herri polita. Zenbat biztanle zarete hemen Jabarren? Gutxi gora bera, 140. 140. Biztanle, bai. Primeran, egile esan azela, zeitasuna dagonda. Ze paraje derrak eta ze herri polita, ez da? Bai, benetan. Alde batean, Aralar, Aralar, eta hor San Miguel. San Miguel, bai. Hortxe bertan, da hor Handia. Hor Handia, ez da? Handia mendikatea. Bai, mendikatea, Gero bai. elkartzen da Urbasarekin. Bai, Urbasarekin, bai jauna. Eta hor dago Bai. Euskal Herriko ermitarik altuena. Sandonato. Zenba metro dazka? Amerika noiz deskubritu zuten? 1982. Ba, hori da Sandonatok dituen metroa. Ai, Dios, altuera. Altuera. Eta hor dago Euskal Herriko zentroa. Da jende asko etortzen da, Jabartik igo, eta Hoxe, Euskal Herriko zentroa. Erdian. Hemen gaude, erdian. Pruden, beste gauza bat, hemen Arakilen herri asko zarete, ez da? Bai. Ondoko herrikoekin da zer moduz ematen zarete, edo... Beti izan dira tirabilaren bat Iriberrikoekin. Jabarkoak Iriberrikoekin. Jabar Iriberrikoekin. Bai, gu betidanik fama eraman dugu, gu astokiloa ginen. Bai, Eta baginen. Hoizu esan dezu. Bai. Eta Iriberrikoak finagoak zirela. Ba, hor bizi baitziren alkatea, medikua, albaitaria, sekretaria... Kargu guztiak. Kargu guztiak. Txikitan, gu baino heldusiagoak zirenak, joan egin ziren Iriberrira futbol partidu bat jolastera, haien kontra. Eta, bueno, Iriberrikoak etxera joan ziren. Adios. Seguratzi egurra izan zen tartean, ez dakit. Beraz partidua pizka beroa, ez da? Bai, eta Jabarkoak azarratu egin ziren. Karo. Nola joan daitezke hola partidu erdian. Karo. Eta zer buratu zitzaien, porteriak hartu, eta Jabarra ekarri. Holako kontuak dira. Haiek beti deitzen ziguten Jabar, jaberoak. Jaberoak. Eta guk esaten genuen. Eta zuek, bigezurretako herria zarete. Adios, bigezurretako herria. Bai, ez hiri eta ez berri. Adios, herri eta zaharra. Bala, beste kotxe bat, haze trafikoa dagoen hemen, aio. Beste kotxe bat, Pruden, aio. Aio. Bala, trafikoa Jabarren, Bai, autopista. Joder, beste kotxe bat. Bai, herri importantea, aio. Hau dela, Iriberrikoa da, amigo. Eta ez bere Iriberrikoak bere herri. Igual, politxak guadalako... Bai. Ez dakigu, Ez dago zalantzarik. Ez dakit. Hemen Prudenak esaten dunez. Dena dira haiek ez dira errudunak, jaiotxagatik tokatu zaiek. Eta askotan egiten dituze afariek eta baskariek eta... Bai, larun batero. Larun batero egiten dugu. 5 eurotan. 5 eurotan? 5 eurotan beti. Berdin da zer jaten duzun. Beti 5 euro? Beti 5 euro. Batzutan, marmitako edo arroz, almejakin edo ez dakit zer. 5 euro. 5 euro. Baina... Eta teatzen dira kontuak. Nola? Nola? Ez dakizue. Galdetu Arturo erregeari, nik ez dakit. Ateatzen dira kontuak. Bai. Bueno, Pruden, ni edukatu izango naiz, eta behin Jabarren gonbidatu dezula. Hemen txea maiketa egitera. Eskertuko ditu fondora joango da. Oize, 5 euro. Hemen txea Jabarko fondoari. Vale. Oize, 5 euro. Zuri mila esker. Pruden, eskerrik asko denagatik, Ikusi dezue. Piriniotan 3 erregen maila, Jabarren 2 erregen maila. Hore bat izan da Euskal Herriko zentroan jatea. Nueva Yorkeko zentroan dago zona 0. Madrilgo zentroan dago kilometro 0. Eta Jabarko zentroan dago zona 0 vegetarianos. Haze kotxe pila. Momentu batian pasazian 15 kotxe. Ez dira danak atera, baina hoietako bat zen Googleeko kotxea. Gaur sartu naiz Google Street View, eta itxoine, ikusi, fletxitarekin, tatak, pon, Jabarren zentroan gaude, bagoaz aurrera, bapatean, ojo! Google Alert! Reiniziatu behar da hau, eta Jabarko beste kaletigoaz, ikusi, beste kaletigoaz, eta derrepente, Felicillo! Ahí va, Dios! Eskerrik asko, Pruden.
Euskal Herriko bihotza omen, kokalekuan arira, 12 herri eta toki bat, arakil da guztira, bere nortasuna du bakoitzak, bakoitzak bere dizdira, irudikatu 13 ume, 11 balira, elkarren antza daukate denak, denak ezberdinak dira. On the dark side, my friend. Ojo! Kaixo! Hola, Horra pasako naiz, bueno, Eba, txakurra. ez du dauz egin. Ez dut eusiten? Zer moduz? Ongi eta zoek, Ongi, ongi. Zure izena? Clementina, Clementina izena? bai, Ostra, izen polita, ez da? Itxusi eta Luzia, Itxusia eta Luzia. bai, Uste duzu? bai, Eta jendeak nola deitzen dizu? Clement, Clemen. Ah, beraz, Clemen ja motzago eta politago. bai. Vale, vale. Eta Clementina izena nondi dator, zergatik? Egun hartan jaio nintzen, Egun hartan? bai, San Clemente eguna? bai, el 23 de noviembre. Ni ere egun hortan jaioa naiz. Bai, Bai? Bai? ja, Ni 1980an. Ah. Zu noiz jaio zinen? 1931, Egingo dituzu 80 urte. hori, bai, Ostra! Eta 80 urtekin, etxeko lanak eta zuk egiten dituzu? bai, Abai, eta orain ze plan duzu? Paskaldu, Paskaldu? Gaur deus gozaldu gabe nago. oi, Eskaten mundu zeniak, claro, Bai, eskertzen dizut. hola, Bueno, atxaldion, garri zu ere, Hementxe? bai, ados. Tak, lehenengo jarri lasai. Bertakoa zara, etxe berrikoa? ez, Ez, nungoa? Urrizolakoa, Urrizola? Urrizola untzana. Baina hemen ere bada urritzola, ez da? Arakile? Bai, hori, bihortkoa ez, Horko ez? untzana. Aiba, eta senarra bertakoa. Bai, Senarra bizi da, oai? hiltzen, Hiltzen, izena nola zuen? Pedro Mari, Pedro Mari. bai, Zer moduzko gizona zan? gorki langilea, Langilea. Da jatorra. bai, genioa bai, haundi eta rapidoa. Genioa. Bai, Zer esaten zizun ba? tú y los de Urrizola no hacéis más que dormir, sois todos iguales. Bai, Tú y los de Urrizola sois todos iguales, no hacéis más que dormir. Ah, bai? nik ere hori erraten dut, el que inventó la cama yo le haría un trono. Hori egiten duzu. El que inventó la cama yo le haría un trono. Bai, Beaz, maite duzu batzea orduan. haundez, Ostra! Da, ze ordutan sartzen zira lotara? amarretan, 10etan. Ze ordutan jaikitzen zara? ameketan, 11etan. bai, Hoi dira 13 ordu. claro, Oain ulertzen dut zergatik esaten duzun. El que inventó la cama yo le haría... un trono. Etxetik kanpo tokatu zaizu loitea? Bai, Ah, bai? egon ginen Oropesa del Mar, egon ginen handiz aspertu hartio. Aspertu hartio? Aspertu, denak aspertu. Itxaso ez duzu maiteala? Batre, taire batzea gustatzen. Batere? Uragatik? Bai, Oropesa de Mar berriro ezoazu. ez, nahikoa. Roman ere egon ginen 8 egunez. Roman? Bai, Roman beden itxasorik ez da? ez. Eta gero handi pastu ginen Venezia. Venezia? Karo,
Esan diazu, ura ez duzula maite. Ez, ure ez ere batre gustatzen. Venezian bada ura, Bai. Itxeak denak tapatuko urekin. Urekin, ostra. Ura maite ez duenarentzat, han besterik ez da, Ure bertzeik. Ure bertzeik. Berriketan hasi gara, da bazkaltzea antzi. Platerak eta batu behatxu. Nahi ikitea? Eta enadoria zuratzeko aldean. Zuk agindu. Soko hartatik bi baso eta bi plater. Oso ongi. Semia tortzen denean aletzen dire. Tu sientate, yo ya te hago todo. Semeak esaten duzu? Bai. Eta gaur nik, Clemen? Claro. Zartagie. Ojo. Hola. Zer dago? Txerrien hankak. Txerrien hankak? Gustatzen zaizkira hundiz. Bai, hunditz. Manjar. Txerrien hankak. Ja. Jak. Edateko? Edateko ardua. Ardua? Tikan bora atratzen badakizu. Karri iskineraino eta... Hola? Bai. Nahikoa. Zuk ez duzu binere jani zein untatik? Uste dut ezetz? Claro, oi. Gogorki ona. Irutzen zaizu baiet? Txintxin bat ingo dugu. Igual. Gure urte betetze egunagatik. Ja. 23 de noviembre, azaroak 23. Bueno, oroituko naiz ni ere. Oroituko zara? Bai. Bueno, Clemeni etzaio ura gustatzen, etzaio itsasoa gustatzen. Ta nora eraman zuten, bakaziotan, Oropesa de Mar eta Veneziara. Ura gustatu ez eta Veneziara joatea da, Kolakaua gustatu ez eta Daviden etxera joatea bezala. Iguala. Clemen oporretara joateko aukera bakarra zein litzateke? Prudenek, parrillari eta maiari bezala bere oeari gurpil batzu jartzea. Era hortan oporretara joan, da zure oean lo inalko zenuke. Ze, oe asko maite du. Egunean lo egiten ditu 13 ordu. Asko dire, baina ongi dago, ze harakileko lo orduak konpentsatzen ditu. Zergatik? Davidek eta Martak gaupasetan galdu zituzten lo ordu guztiak berak errekuperatzen dituelako. Beraz, bibazu. Harakileen dena da mobila. Parrilla mobila, mai mobila, eta nola ez, frontoiko grada mobilak, ikusi. Munduan badira magina bat futbol zelai ezagun, Old Trafford Marakana, Bilabonako Arratzain, baina Jabarren aurkitu dugu estakaz osaturiko porteria dazkan futbol zelaia. Hemen txadeko Jabarreko estaka arena. Normala, zerri jendia hemen ingurutan porteri lapurtzen ibiltzen banen ma, estaka lurrian sartzia. Ja zeu, lortu da. Ara, pertsona bat lanian hortxe baratzen. Kaixo egunon! Ze, lan da lan! Hai, hemen txe, baratzen. Pasatzea badago? Bai. Vale. Hor dakatu zubia. Bai, ojo al Cristo, hemen zubila eta guzti daukauta. Me kamo esos. Jopa. Zuz hori gabe, Bai, aventura pixkat, Hemen txe, naduaz. Ojo al Cristo. Basantzen da, hori gabe, Hala, fondo. Bueno, barkatu molestiak, ni Mikel zu. Ni Mikel ere. Mikel zea, kasualidadia. Puesten izagutziaz. Herrikoa? Bai. Jabarrekoa? Bai. Bueno, hemen txena bine pixat herria eta inguruk ezagutzen da. Zertan zabiltza? Hemen txakarriko nizukin? Ineiz prestatzen lekua oliotegia leku zaldatzeko. Oliotegia leku zaldatzeko? Bai. Ai, badios. Prestatu non hau, joten eiz leku zaldatzen, eta hola kaka egin dutenean, ongarritzen dute, joten eiz zaldatzen, eta ongarritzen dute dena. Ai, zonati zonara aldatzen pixka bat? Eta de paso beak ongarritu egiten dute, karo? Ongarritu eta kompostera ikarragarri hona. Botatzen izan guztia jaten dute. Ai, badios. Eta nola? Hau, oliategi mobila da. Mobila? Bai. Ai, la hostia, nahiz nun sekule ikusi. Eta nola funtzionatzen du? Burni batzu sartzen ditugu bi aldeetan, eta batenga leku zaldatzen. Leku zaldatzen da? Hola zona guztiko ongarritzen dira. Eta hori da. Amigo. Bale. Nik nahi bezu lagunduko izut.
Bai, baina muitu baino lehen, nola, oiluak eta berdin kanpoa. Bai. Lehenengo letxuak eta oiluak handitzaketenak tapatu behar jogu. Tapatu, importantea. Alde hartan, daukagu. Ikusten duzu... Bai, hor. Bai, segi, beste eskina hortaino. Japa. Hartzen duzu hori. Ikusi, hemen txe. Pasatzen dugu. Beste aldera. Vale. Olaik tapatuta getzen eta oiluak eta estiko asti gainera jatea. Vale. Oiluak ateako ditugu. Oiluak atera. Hau, otako ati duki berrako, ez da? Zabaldu. Zabaldu, eta, ala, txikik atea. Atea bizket, atea. Prr. Garrak ez du nahi. Ez da, hor barron gatua bat. Oin zabalduko dugu. Eta oin sartzen dira burni hauek zulotan. Sartzen dira, bale, zulotan. Hemen txe. Hor dago zulo ere. Bai, hemen txe sartuko du beste. Hori da. Hori bestaldekoa. Bale. Hori da. Eta goin bestaldekoak. Primeran, bat hortik. Hundi. Eta invento nun ikusi dezu, Mikel, nun ikatera zu edo, zuri okurritu zaizu edo? Diseinua pixka nahi okurritu zaidan, baina idea ikusi nuen liburu batean, non hitz egiten zuten oilotegi mugikorrei buruz. Hasi nintzen diseinuak eta begiratzen pixka, eta hori errazena iruditu zitzaidan, kanpaiden da kanadien zelako babezela itea. Oso polita da gaina, itxura ez da. Eta, bueno, alde bat oiloak egoteko janaria dute, eta arraultzak ere jartzen dituzte. Bai. Eta hau, bueno, pixkat kanpoan ibiltzeko. Pixkat kanpoan ibiltzeko, ez da? Eta goin egiten da hau hartu eta muitu. Hori da. Pixua baka honek, ez da? Bai, batez ere alda. Nundi nahi zu altzia, Mikel. Zuk esango iazu. Beste altaretik hartuko eta ber. Bai, gaur ondo gozalduta. A ber, zuk esan, jaso, eta gero joan mugitzen, geldik. Ega, hori, indarraz. Meko guen, Dios. Beratu gabe. Ega, iepa. Hori, pixka gehiago. Bai. Pausoka, metroka. Pausoka, pixua baka oiategiak, Venga, nahi zunean, Mikel, zuk esan, bale. Tira, oepa, geldik. Oen burniak enduko genituen. Bale, burniak atera biardea. Eta hori txutzeko dugu zen, Hori da. Bueno, Mikel, eta zenba denbora mantentzen toki betetik bestera aldatzeko? Oin neguako, bestakit hilabete bat, edo talde joten ez leku zaldatzen. Hilabetean behin, ez da? Hilabete dundako indeu. Pixua daka, oiategi mobilak, Eta ikusten da, ez? Bai, ze marka usten duen, ez da? Ikusten da. Eta nola da dena ongarritu. Oiluak agertuko balia, dena aztarrikatuko zuten, pentsu pixkater hortzen denen jaten dute ere. Ikusten den, Mikel, oso ondo antolatuta, organizatuta dakazula baratza guztia. Bai, saiatzen naiz. Oso zea, nahiko germanikoa, hola. Bai, nahi lehen guzuen milimetros deitzen dira. Bai, milimetros, zapretik. Eskukin gauzak egitea esku garen zait, eta saiatzen naiz ongi egiten, eta... Bai, txukuna behintzat, ez da? Mutila txukuna, mekamuz, ez da, baratzare oso txukuna. Urrungo zea, olua sartzi izango, ez da? Bai. Torri, txiki. Ni bixeta, ez hartza izakurra nengo. Kontuz. Quieto, zu, alea. Baiz, alto, circule. Sí. Vale, bai, jugaure, bai, galdutakoa. Hau gaztena da, revoltosona. Mira, bueno, ya está sartu, ya bastante askar, Mikel. Bueno, primeran, gole bat, zurekin hori askuak zer. Bueno, Mikel, haze inventua. Ikusi dezu, udalerri honetan dela mobila da. Felizillo, Parrilla, Maia, eta baidaren Mikelen oilategia. Impresionante inventoa. Klemen, egunen batian oean guztu baldin bazaude, eta paseatu nahi bazu, Mikel jongo gea, barra sartu eta paseo, Daizu nian. Bueno, ikusi dezu, oilategi hori Land Rover bat, baino gehiago mugitzen dala. Land Rover esan dudala, aprobetxatuko dut, Mikeli abesti bat dedikatzeko. Lagunduko iazue, badakizu abesti, ez da Land Roverran, po, vale. Oilategin, po, oilategin, po,
Burnizko barrarekin asmakizun fina, olioek bota dute kakata zirina, oliategiak kenduta araze usain, lurra ongarrituta gelditu da orain, oliategin, po, oliategin, po. Eskerrik asko, Miguel! Iepa! Egunon! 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 Zer moduz? Oso ongi. Oso ongi? Zure izena? Arantxa. Arantxa? Bai. Ni Zuaitz. Urte askotako. Tak. Epa, kaixo. Arantxa, ze ikusten zaitut paseoan? Bai. Forman? Forma biribilan, bai. Forma biribilan? Forman? Baina forman, hori. Vale. Ta, muletakin ikusten zaitut? Bai, hau nire Harleya da. Zer da? Nire Harleya. Harley Davidson? Bai, noski. Nire transporte modua delako. Zure transporte modua? Bai, hoize. Zure Harleya? Nire Harleya. Lehenengo martxatik ez da pasatzen. Ritmo karibinoa daukagu biak. Zer daukazue? Ritmo karibinoa. Ritmo karibinoa? Bai. Arantxa, eta zu bertakoa zara? Bai, bertokoa naiz, hemen jaioa. Hiri berrikoa? Bai. Beti hemen egon zara? Ez. Salamankan egon du naiz 11 urtez ikasten. Ta beitu, gauza, nengola, zera, Harleya, etzen Harleya. Hasiera batean bastoi bat erabiltzen nun. Bastoia? Bai. Bastoi batekin Salamankan? Bai, lehendakari deitzen ninduten. Euskalduna izategatik eta olako porkia izatean, eta bastoiakin lehendakari. Lehendakari? Bai. Ari, Arantxa? Arantxa lehendakari, haupa, ari. Lehendakari? Bai. Osea, Salamankako lehendakari izan zinen? Bai, momentu batez, ratotxo batez, bai. Eta gero, buelta, hiri berrira? Bai. Eta hemen zen moduz? Ongi, eta lasaitasuna. Lasaitasuna? Bai, neure buruari ere gogoratu nor naizen ni. Karo, Salamanka zinen, ari, Arantxa... Lehendakari, hori da. Eta hemen? Eta hemen naiz, la Salmantina. Eta hemen la Salmantina. Tina, Arantxa... Ezaude hor limbo baten. Bai, ez naiz ez bertokoa, ez hemengokoa. Baina, bueno, eta gero ritmo karibinoa dudanez, pues nik uste beste bizitza batean kubatarra izango nintzala. Nola saltzen duzuzu bestela olako sabrosura, ez? Claro. Claro. Porque sabrosura badaukazu. Bai. Tengo una sazón especial. Una sazón especial. Naiz como el chile verde. ¿El chile verde? Sabrosa por fuera, picosa por dentro. Vale. Arantxa, eta zezentozen paseo oitetik edo... Bai, egunero paseotxo bat ematen dut. 30 minutua gutxienez. Gutxienez, 30. Bai, hori da antidepresio boriko berena. Antidepresiboa? Bai, naturarekin kontaktuan eduki, zera gauza berdeak ikustea. 30 minutuko paseo oitea? Bai. Antidepresiboa? Bai. Eta ja bukatu duzu, edo etxera bidean zoaz? Ez, gauzatxo bat egiten dute, etxera fana aurretik, gauzatxo txiki bat. Gauzatxoa zer? Zuaitza besarkatzea ditut. Zuaitza besarkatu? Bai. Hola, besoa zabaldu eta aukeratzen dut zuaitzetako bat. Bai? Eta besarkatzea dut. Hori da, ansiolitikorik onena. Ansiolitikorik onena? Bai. Zuaitz bat besarkatu? Bai, 30 segundos gutxienez signifikatiboa izateko. Ni ere zuaitz naiz, baina... Zuaitza esan dudanean, bai. Ez nintzen zutaz pentsatzen ari. Hola esaten diazu. Bai, sentitzen dut. Que corra un poquito el aire. Que corra un poquito el aire. Bai, pizkatxo bat. Vale, beraz, behar dugu zuaitz bat... Bai, nahi mardula gustatzen zaizki, hola handiak. Zuaitz handiak? Bai, zuaitz handiak. Esan nahi zu, hola, argalak? Txorizo bokadioa falta zaizu. Zaitut ofenditu nahi, baina txorizo bokadioa falta zaizu zuri. Ez da zugatik, negatik da. Mardulagoa. Bai. Zein auratuko duzu? Ba, nire bihotzak ura aukeratu du. Ura? Bai. Tornea bauzo? Utzikot, hemen Harleya aparkatuta. Ojo, Arantxa? Momentu intimo batean nagola, zuait mesedez. Hau momentu intimo bada. Bai, noski, ez? Vale. Sentitu behar duzu zuaitza. Imaginatu pertsona bat dela? Imaginatu pertsona bat dela? Bai. Nolako pertsona litzateke hau? Un macho alfa. ¿Macho alfa? Sí, un macho alfa, lomo plateado, espalda leñador y voz de espartano. Hola? Hola, politzateko. Nik momentu intimo hori eukikut? Biok. Bai. Poliamor konpartitu genezake. Bai.
Erlajatu. Vale. Denetarako dago lehenengo aldia. Eta horrela 30 segundu. 30 segundu, segun behar duztola. Lehenengo aldia da, bi zuaitzekin besarkatzen zarena aldi berean? Denez dizu kontatu behar, izaren azpian zer egiten dudan. Baina, bi zuaitz? Bai. Beti dago lehenengo aldia eta hau ematen du gure lehenengo aldia dela zuaitz. Ez zuri ez beste honi esatik. Hau da, trio bat esango nuke? Trio bat. Menasatu ja? Oh yeah, papi, oh yeah. Eixe. Listo? Lastan dezazu agur esateko, Aizo. Eskerrik asko, Bihotzez eskerrik asko. Ansiolitikorik onena. Hoize. 30 segunduz, zuaitz bat besarkatzea. Hoi da, Kokatu pixka bat, mesedez, kokatu. Piskat horraztu? Bai. Tak? Baindu. Aquí no pasó nada. Aquí no pasó nada. Ja lasaituta? Bai. Beste zerbait lasaitzeko? Gauzatxo txiki bat egiten dut. Oinutxik ibiltzen naiz. Oinutxik faten naiz etxera. Oinutxik etxera? Oinutxik. Eta horrez egiten du? Konektatzen zaitu momentu presentera. Konektatu momentu presentera? Bai. Guazen, poliki. Arantxa. Zer esan, zuaitz? Hau da zure etxea? Hau da nire etxea, nola sentitzen za? Asko zera zaio. Lehenik antidepresioa, paseoa. Bai, oize. Gero ansiolitikoa, zuaitza besarkatu. Oize. Eta gero, presentearekin kontaktatu, oinutxik ibiltzen. El kit completo, Kit bai. completo. Ojo, zuaitz. Agur, Arantxa. Egun arte, agur. Arantxa Salamankan bizi izan zen. Ta han zer zen? Ari, Arantxa? Eta hemen aldiz zer da? Tina, Arantxa? Salmantina. Baina, ojo, ze beste bizi baten igual karibeña izan zen. Ze ritmo karibeñoa badauka. La sazon ere badauka. Eta mulata ez da, baina muleta bat ere badauka. Beraz, karibeña ere bai. Beraz, peña, Arantxa? Eta zuen buruari galdetuko zenioten zergatik natorren horrela jantzita. Arantxaren besarkada bat nahi nuke. Baina Arantxan besarkada bat edukitzeko ez da nahikoa zuaitz izena edukitzea. Arantxaren besarkada bat edukitzeko zuaitz izena edukitzeaz gain, bi gauza behar ditut. Bat, zuaitz mardul baten itxura eduki. Eta horregatik hartu dut jantzi hau. Hori badaukat. Eta bigarren gauza behar dudan Arantxak niri besarkada bat emateko. Chorizo bokraioa. Muñeco, ¿de qué juguetería te escapaste? Qué regañado. Persona bat, zei da, traste bat konpontzen. Guazan investigatzea. Kaixo, zer mauz? Bentxe ongi. Ni Mikel zu? Bai, ni Gari. Gari, urtaskotarako? Berdin. Ikusi zaitut hemen urrutitik, zer dau, Gari? Hau goitibera. Goitibera? Goitibera, bai. Etxeko goitibera, baina oso pro ikusten dut, Bai, bueno, duela 12 urte genuela,
Bai. Hor burnikin eta taierran eta soldadurekin barandia batzukin eta moldatu, eta biltzen ginen Nafarroko eta Euskadiko txapelketan. Bai. Eta zer zinen, entrenatzen edo la? Bai, bueno, batzutan, bi alaba txikik lokartzen direnean, batzutan lokate piskatori nire demorantzako, eta aldapati bera. Hemen etxeberrin baukagu kriston aldapaketa. Bai, ikusen naiz, bai, hemen aldapa asko daudela. Arrisku badaka, igual bastarra jo edo, ez dakiz edo? Bueno, batzutan, bai. Hemen nire hanka hartu zuen mina pizkat. Bai, hartu ze bastarra. Dola 10 urte. Bai, susto txiki bat. Apurtuta, bai. Gutxi. Aita beti burua apurtu behar nuela, eta azkenan hankazati bat. Animatzen bazara probatzea edo. Bai, probatuko nintzake, bai. Okazuzu sasoia bultzatzeko eta... Bueno, niri bultzain goizut nahi bazo. Bai. Jan beintzatin dute. Esaten namezera de puta madre. Gaur harakilen, jan bestik izatik. Bai, bueno, zuen atzean zuko piloto labora, zuen jarri hanka sartu, hemen eskuak hartu, berago. Berago, Eta horren, kurba alde ezkerretara bada, eskubira, ezkerreta, aldatu bestera, hola, pixua bueltaz emateko. Bale, oida, bai. Eta ze behar dugu, gari pixa bat bai, bueno, atzean jateko, kasko azuk ez daukazu men. Ez da kasko. Eta nire ere, bai, uste daukala nahi ebilitzen pasaren egunean, bai, igual deituko dio eta ber, eta haber non utzi zituen kaskoak, eta momentu batean, biliko gara. Vale, primeren. A ver, ba. A ber, Xabi, Goitiberan kaskoak non utzi zenituen beste egunean? Furgoneta barruan? Jo, eta horren giltzak non utzi zuen? Amonaen etxean edo non daude? Jo, eta zu Iruñen? Jo. Bueno, ba, a ber, nola moldatzen garen. Iruñen dagoela eta giltza bera duk, Aiga, putada, ezta? Bueno, pues lasai moldatuko. Bai, gero arte, agur. Bai, esan dite furgoneta hortan dagoela, giltza bera dauke, orduan, zu guazen furgonetara eta ber nola indezakegu kasko hartzeko. Kaskoak hor ditugu. Ze kotxe da, gari? Furgoneta honetan, bai, hemen dago, a ber. Karo, kaskoak hemen daude, gari? Bai, hemen daude, hor ikusten dituzu biak. Alaba txikina, batzutan botatzen dela zela berarekin. Eta zuria, ez da, naranja, hoi, ez da. Karo, hau itxita da, ez da. Hoi itxita hau. Eta, gari, zein biharko da. Lasai, pagadi, ni badaukat soluzioa. Bai. Itxaron momentu bat hemen, lasai, ez dukitu ezer, Eta apurtu ez dukitu ezer. Lasai, nik ekarriko dut. Bale, gari. Bueno, a ber, zekartzen gari. Hau. Hemen txena hau. Bai, bueno, hemen daukat. Adios, ojo al Cristo, Bai. Gari, hoi zer dia, tentsillo hartzeko? Bai. Bezuna jartze buena, meikuk, ez da? Eta, honekin... Zu lagunduko jazu pixkat, ez? Bai. A ber, ba. Aiba, ati, ai. Utsi dozu hemen, hola. Utsiko izut, hola. Palanka ingo pixkat? Bai, pixkat palankain. Palanka ingo du. Eta sartzen diozu, hor, tentsilloaren. Bai, pixkat irekitzeko. Bale. Ja, utzi, kendu palanka. Eta maiozu hor nahi pixkat. Bai. Gari, ematu zea, bella jaizten egela errapetatek. Bai. Ez eratela gabe, dino, bai. Iria. Bueno, atia pixka puztu, bai. Ja, irekira hortikan. Bai, ojo, eta guain. Eta honekin... Ostia, Magiber, kontu. Etxeberriko Magiber. Kontu garekin, hemen txe, oin, karo, bai joa barile hortxe, eta hartu behazu horko pitorra, ez da? Ai, ba, dios. Ai, ba, ostia, Klak entzunda. Hoiken nire bain. Karo. Biete utzi. Hostias. Eta kotxe irikita. Eta kotxe irikita. Fenomenoa zera, gari. Bai, bueno. Karo, zu, entenditzen zu kotxe eta ez daula, eta sekula pasa zaizuela emergentzi batien edo... Bai, ezkorreko emakume batek, egun batean erostera jaitsi behar zela, eta batean txakurra barruan zeukala, eta giltza barruan, eta kotxea itzi zaiola. Eta urduri zegoela, txakur txikia barruan, negarrez emakua eta kotxe hartu, aizko berra joan, eta hori, hartu lijoekin kotxea ireki, eta emakumea, kriston poza eta koso konten, bai. Beti apurtu egiten da kristalak eta apurtu, honekin... Kristala apurtzen da, karo. Irekita moldatzen dugu, bai. Kaskoak hemen daude, ez da? Hartuko dugu kaskoak, hau txihor nahi bazu, bilduko dut hori... Haze kasko pro, Bai, pro, Eta hau kasko... Bai, Bueno... Nea laba txilena...
Da, mairena, bine, bueno, zu erabili alduzu, ez? Ba, zure omenez jarreko deto, maire. Ze modu okazu? Bueno. Ba, tamainan, ez? Lokarrik pasan, no, baina, beste, ezen bat, kasko txiki jartu eta goitibera undila probatzea. Vale, ba, a ber. Bai, zuk esan gari, eta? Zu, harria. Kenduko dut, kendu, eskina baten, eta gero ateratzeko bultzatu imaruzu pixka bat. Karo, bultzen behar da, karo. Eta salto barrua. Eta salto barrua. Seguro que ez da gari. Bai. Bueno, harria kenduko dute, utzi frenua. Vale. Zailena indeu, harria kendu. Hemen txutziko dugu harria. Eta atzetik esan diazu bultzatzeko, ez da? Bai. Venga, maio fuerte, venga. Fuerte, pim. Eta sartu barrure, venga. Hostia, abiadura hartzen du, gari. Hostia, goitibera. Bueno, gari, plazar bat eta posten eiz, etxe barri ezautu eta zuri ezautzea. Eta goitibera, goinitarren, goitibera ezautzea. Venga. Gari, etxe barriko makiber, fenomenoa. Gari, da, ambulategia jutia bezala. Medikoak esaten dute tensioa goitibera dagoela, ba izan dut, tensioa eta goitibera. Hazi tensioa. 8 urtetan ez etolako tensioik pasa. Leheneko tensioa giltza falta zirenean. Bigarren tensioa kristala irikitzen hasi ginean. Eta hirugarren tensioa goitiberatik goitibera pasaken honean. Eta Davidekin hainbeste kolakauekin tensioa ez, hipertensioa. Arantxa, gauza bat, nik ere lasaitzeko zuaitzak besarkatzen hankutxik hasi beharko dut. Baina goitiberak velozidadea handi hartzen badu, zuaitza besarkatu ez, zuaitzari morreo direkto. Eskarrik asko gari. Atxaldeon! Zer moduz? Ongi, San Barkoa. Ongi? Ei, San Barkoa garriken, Zure izena? Samu. Samu? Samuel Arraraz. Arraraz abizena? Abizena. Aunque hemengo herriko batzuk esaten diate Arrasategi. Arrasategi? Bai. Ibili naizelako beti arrasatzen. Arrasatzen? Osea, que Samu, Arraraz, batzuntzat Arrasategi. Eta beste batzuendako Marqués de Murrindeta. Marqués? De Murrindeta. Akien edo hemen senyorio batekoa. Bai? Eta beraz hartu nianik dote hoi. Aitana? Bai. Murgindueta da, Bailarako herri bat. Bueno, ez dik herria. Ados, tokia. Beraz du jabar, baina... Ados? Osa, Murgindueta. Samu, Arraraz, Arrasategi, Marqués de... Murgindueta. Murgindueta. Kompleto. Vale. Da, purutxua. Nezo? Ez. Samu, ikuste zaitut trator honekin? Bai. Teleskopika, ez da tratorra. Teleskopika, eta aurrean zer dukazu? Hoidek lasto fardua. Ja, hundi ez da? Ba, haude txikiena. Badua hundi jo. Hau baina hundiago badaude? Bai, badia. Honek zema kilo? Une pesatzen du 200 piko kilo. 200 piko, bale? Da, zezoaz animalei jaten ematera edo? Ez, entrenatzea pixiete lastoakin. Entrenatzea lastoakin? Bai, apostu bete iteko. Apostua? Bai, apostua. Herri honetan lastoakin apostuak egiten dira? 3 lagunen genuen aspaldi. 3 lagunek? Bai. Azaldu goia zuri? Apostu hori? Apostu bai, igonekin. Lasai. Samu, esplikatu behar diazu apostu hori. Izan zan hogei dela 13 urteola, 2009, no? 2009? Hoxe. Eta apostua zein zan? Muitzea, pakona, 70 metro. 70 metro olako bat? 550 kilokoa. Osa, honen bikoitza? Bikoitza bai. Eta zenbat lagunen artean? 3 tartean. 3? 30 minutuan. Hemendik hasi eta maitzen ginen Ferminen etxen. Fermin nor da? Norbait importantea? Lagun bat. Lagun bat. Osea, 550 kiloko lastofardo bat, 3 lagunen artean, 70 metro? Muitu 30 minutuan. 30 minutuan.
Hoi da. Zuri okurritu zitzaizun apostua? Ez, nahi ez. Eta zuri noiz komunikatu zizuten? Afalduta geho, esan ziaten bihar da gau apostua. Eta zu zaude sartuta barruen. Hola, sin más? Sin más. Piston zatakin eta esan zian. Piston zer? Zatakin. Zer da hori? Ean da. Zein? Jabarko besta, gazten dia hostielen da hartzen diago lehenbizikoa. Lehenbiziko... Tragoek. Da zanien, no jodas. Eta alare, zu baietz? Ni baietz. Baietz. Aposturako nago prest, beti. Beti prest. Samu, apostu nola joan zen? Zongi joan zen, bota ginen gilibela eta dana. Azkenean bota ginen zerbeza, arroa eta na. Bota zen dituzten. Eta apostua lortu, bai? Baita. Bai? Baita. Ze apostatu zenuten? Kalderete bat. Kalderete? Kalderete, erete. Kalderete, kalderete. Hoi da. Kalderete, kalderete. Hori apostatu zenuten? Zama jendentzat? 30 personan dakoa. Kalderete. Kalde? Erete. Ikusiko duzu periodikoen agertu ginen da. Periodikoan? Bai, karriko izut nahi baldin duzu. Bai? Ojo. Apuesta de peso en Jabar. Da, hor jartzen du, los 3 jóvenes en pleno esfuerzo durante la apuesta. Orduan ginen gazteak. Bai, zu zara? Ni nauke esto nik muitzen niona hemenkoa. Hori zuzara? Bai. Bultzaka eta hemen behan, ojo, hauek ere zu esarete. Oidek, amaituta gero. Amaituta gero, eta zuk eskuan zer daukazu? Eskuan zer daket, pues katxi bat. Katxi bat? Bai. Osa, bukatuta gero, lehenengo gauza? Ean. Tak, hor ikusten dugu, Samuel Arraraz, David Erbiti eta Jose Ramon Asiain. Asiain, oidek. Eta, lortu zenuten? Oidek. Zenba minututan? 28 minuton, egin genuen. Osa, egunkarien da agertu zenuten. Oidek. El año que viene se intentará mejorar el registro o desafiar a otras cuadrillas. Baina ez dutela nahi? Nola ez dutela nahi? Etorri zan jendea kanpotikan da ez dutela probatu nahi. Astokeri bat. Osea, que gerora ez da apostu hau sekula egin? Sekulen. Hau bultzatzeko indarra beharko da? Indarra eta teknika de bai. Indarra eta teknika? Biak. Teknika, nondik hartu zenuen edo? Pues nik bidean hau rugbian. Rugbian? 18 urte botan ion jolasten. Rugbiko teknikak balio dontarak orduan? Oidek. Adibidez? Meleko bultzakada eta... Mele da, ez? Ola jarrita? Lagunei heldu, baina heldu ongi. Hola? Eitsi bera, eta sartzen garea. Txaka. Hori da mele. Osa, hola, heldu? Eitsi bera, eta hasten gare. Da bultza? Bota hankak bera, atzea, eta goi bultzea. Oida, probatu barruzuna lastuakin. Teknika horre balio du lastu muitzeko? Oida. Segatuko gara? Oida. Vale. Venga, animo! Vale! Ala gizona! Venga, gizona! Muitio! Zuzala so muitzen da. Abarruna gehiago jan bako itezuta. Atxa, gizona, atxa. Eta lortu zenuten honen bikoitza eramatea? 70 metro, bai, totalean. Diferentzia zein zen? Launek. Launek? Samu, ikusten duzu posibilitaterik nik hau egun ematen eramateko? Olako gorputzakin. Batez. Hame daukagu Samu Arraraz, Arrasategi Marqués de Murgindueta y rey del Lastofardo. Samuk erakutsi zidan pizkat Lastofardoa nola bultzatu. Duela 13 urte apostu handi bat egin zuten. Ordutik ez da berrido errepikatu. Nik apostu bat egin nahi nizuke. Apostu argi dago ze izango dan. Kalderete, kalderete, ieu, bale? Ados. Oain behar da hori mugitu. Pentsatzen egon naiz, eta esan dut, harakileen ikasitako zer gauza erabili ditzaket, Lastofardo mugitzeko. Eta ongi pentsatu dut, bat, ongi deskantzatu behar da, beraz, Klemenek bezala 13 ordu lo egin ditu. Bestetik pentsatu dut, presenteakin kontaktuan egon behar da. Arantxak esan bezala, oin utxik nago, importante. Gero beste gauza importante bat, garantzitsu bat, Samu, indarra. Indarra hartzeko, zer da importantea?
Eta orain Martarekin ikasi duana, remolino. Eta azken gauza, zer, teknika. Bueno, harakilen badago zerbait hau mugitzeko teknika baino importanteago dena. Pruden, mesedez? Bai, eskerrik asko, Pruden. Xabo! Kalderete, kalderete, eta orain bai. Ikusi degun jendea, umore honan jabea, harremanetan trebea. Agur harakil irudieder bat, daramakigu gordea, herri txikiek osatzen duten, lurralde paregabea, lurralde paregabea. Esan azar batek dio, herri txiki infernu handi. Herri hau infernua bada, biba infernua, eta biba zue. Gorarakin!